Alean Iriartek sorpresa sortu badu elkargoan, bere garaipena aspaldiko engaiamendu politiko baten segida da. Ezkerreko abertzale mugimenduan sartua 80. hamarkadan, 2001 urtean hautetsi izan zen lehen aldikotz, Erriko Bozak irabaziz hiriburun zerrenda ideki batekin. Ne pas se laisser tenter par des coups d'éclat, par l'idéologie. Je suis pour le pragmatisme. Geroztik berriz hautatua izan da lau aldiz, aldi oro oposiziorik gabe, iduridu bere egiteko moldeak adostasuna sortu duela herrian. Langilea jendea entzuten duena eta kontsensus sekatzen duena, bere ideiak dituena, argita garbi, ez du gordetzen abertzalea dela, me hala ere maite du jende ezberdinaekin lan egitea izan eskuinetik ala ezkerretik, hori frogatu du hiriburun. Bilta Garbi sindikatuko presidente gona eta departamentuko kontseilari bederatzi urtez, kargua ustea erabaki zuen 2017an Euskal Elkargoan implikatzeko. Ofizioz kontu berezilari, gaur erretretan, hiriburun bestalde kultura eta euskara beti sustengatu ditu, pastoral bat bultzatuz adibidez. Tipitik eragin handia erakutsi du, edo zoin aloretan, politikan, kulturan, kiloran, karguak hartu ditu duela aspaldi, eta alere, simplea beti goiten da, eguneroko bizian. Ale Iriartek hitzemandu hiriburuko auzapez kargua utziko duela, Euskal Hirigune Elkargoko presidente izaiteko denbora osoz.